gaur, martxoeko 24, Euskal Herri osoko hiriburuetan manifestazioak burtu ditugu ikasle greba arira. Manifestazio hauetan milaka ikasle bildu ahal izan dira, bai, hezkuntza reformen aurkakotasuna adierazteko eta horrekin batera hezkuntza sozialistaren beharra mahai gainean jartzeko. Egun hau egun jendetsua izan da, baina horrekin batera ere bai, presentzia poliziala oso nabaria izan da. Kampus guztietan polizia foralak zein ertzaintza kampusetara sartu da, bai NUP eta bai EHUren baimenarekin. Eta honekin batera Gasteizen salatu nahi dugu gutxienez 20 atxilotu egon direla egun honetan egin diren goizean zer egin diren ekintzen ondorio. Horretaz aparte, egun honetan baliatu nahi dugu salatzeko nola ari den ematen hezkuntzan dekadentzia prozesu bat, nola azken finean langile klasea kanporatua izaten ari den hezkuntzatik, bai garestitza orokortu bat ematen ari delako, bai kontrol mekanismoak areagotzen ari direlako, horrekin bai lotuta nola ikasleen artean osasun mentalan ere bai okertze bat ematen ari den, eta honekin nahi duguna da erremarkatu erreformek ez digutela balio. Erreformak bat atozela azken finean, gizarteak behar dituen beharreai modernizazioa ematean hezkuntzan konkretuki, eta guk nahi duguna da hezkuntza sistema sozialista eraiki, hau da, kapitalismoaren baitan, baitako logikaren aurka egongo den beste hezkuntza eredu bat eraiki. Orduan guzti honekin, ba, eskertzea ere bai, gaur mobilizatu diren ikasle guztiei, eta dei egitea antolakuntzan jarraitzea, eta urrengo dien mobilizazioetan edo parte hartzea. Doako eta unibertsala izango den hezkuntzan sakondu behar dugu. Eta horretarako funtsezkoa den hezkuntza sistema sozialistaren alde egin. Hezkuntza erreformak gelditu. Hezkuntza sistema sozialista